9. kapituloa. Pitxiren herria. Txan, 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 txan. A ber, balkoiko hondamendi ura ikusita, amorrua sartu zitzaidan barreneraino. Ezkezkatu amona, esan zidan Alaitzek. Oraintxe jasoko dugu dena, eta lehen baino apainago utziko dugu. Amorruak eta tristurak haizea hartzera bidali nituen. Ordu laurden bat lehenago, gaitzak jotako oioa baino buru makurragoa zegoen eskatsa hura. Zirt eta zartasteko gai bazen. Amona blasi gaizen alaitzeko eta pozteko eta egin behar zen guztia egiteko. Akabo penaz, esan nion. Balkoia txukundu eta txokolatea txurrekin afalduko dinagu. Boi, amona! Esan zidan. Eta ipurmasaiak potolo jarri eta aulkitik jeiki ezinik gelditu artean txurroa jan eta txurroa jan jardungo dugu. Horrelaxe gustatzen zaidan, neska, esan nion, umore onarekin garai txarrenean ere. Erratz eta fregona, pozal eta xaboiur garbitasun armadako soldaduen gisa bezala prestatu ginen. Eta denbora asko baino lehen, balkoia lehen baino dotoreago utzi genuen. Naiz eta zaborretara 2 kaxakada hondakin eta 3 zabor poltsa bota behar izan. Eren suge katua zela uste nuen garaietan, katuak bidaietan eramateko kutsatxo bat erosi nuen pitxirentzat. Han pasatu beharko zuen gaua, justu xamar bazen ere ez zegoen beste modurik. Kutsatik atera eta atorrona esan nion. Lepa zamarretik helduta balkoia garbitzeko erabili genuen pozaleko urzikinaren aurrean jarri eta esan nion. Sudur horietatik sua bota behar baduk, sarrezak burua pozal honetan eta ez atera garrak eta txinpartak itzali arte. Denak itzali arte aditu? Afaria prestatzen hasi aurretik beste eraso bat izan zuen pitxik. Garrak botatzen hasi orduko sartu nion burua pozalaren barruan ura irekiten hasi zen eta burdinazko pozalagia erren induen neu ere. Jesus, Maria eta Jose, esan nion, ikaratu egin bainitzen. Gure zen pitxiren umetako katarrotxoa, oraingoan gauza serioa zen. Zerbait egin beharko dinagu, esan nion Alaitzi. Ezin dinagu piztia etxean eduki, gauza guztiak erreko zizkigun. Gaur goizean, ez aldidazu esan hori ez dela piztia bat? Hori zure pitxi dela? Esan zidan bilogak begi pikaroak jarririk. Alaxedun, esan nion aserre xamar. Gaur goizean hori nire pitxi zuñan, baino etxeko balkoian sua eta garrak botatzen hasten dena ez dunez pitxi eta ez katu. Pizti arriskutsua da. Eta zerbait egin behar dinagu. Piliri deituko banio. Izeba piliri? Ezein horrelakorik. Disekzioa egiten hasteko gai da hura. Baina umea. Nola esan dezaken hori ire izebaren gatik? Bururatzea ere disekzioa. Esan nion. Gogora etorri zitzaidan, ordea ikasketa garaietan gure pili zein abila zen bisturia eskuetan hartuta. Izeko piliri ez da hitz zerdi bat ere, esan nion Alaitzi, baina orduan zer egin behar dugu? Pitxi bere herrira eraman? Alaitzek. Burutik pasatu zitzaidan, batetik zein bakarrik geratuko nintzen pitxi gabe. Bestetik gure pitxi etxean geratuz gero, nolako triskantzak sortuko zituen. Erdi eta erdi zegoen kontua. Beraz, esan nion Alaitzi, erdi minduta, erdi etxita,
Baina pitxiren herria, hau dun. Hemengoa dun. Hemen jaiotakoa. Pitxi txikia zela hementxe jaso dinan. Balkoi horretan eta denbora luzez egon du nirekin. Nora eraman behar nahi dun? Nora? Bere herrira? Pitxik bere kidengana joan behar du? Bere lagunen artean bizi? Esaidazu, ere suge asko ezagutu aldituzu Euskal Herrian? Ez, asko ez, gutxi, pitxi bakarrik nik. Eta ipuinetakoak. Ikusten, pitxi bakarrik. Zer esan nahi dun horrekin? Ez dela hemengo piztia? Onartuko dinat ez dakidala hemengoa den ala ez, baina ik esango aldidan nongoa den nire pitxi? A ber, Amona, jo dezagun bi herentsuge pasatu zirela hemendik. Alaitzek, bizi kontatzen. Urrutitik, etorritako bi herentsuge, beren herrira bidaian zioazenak, eta arrazoi arraroren batengatik, hemen geratu zirela eta arrautzak jarri. Teilatu hori, gustatu egin zitzaielako edo larritasunean zaudelako, abia egiteko premian, arrautza jartzeko beharrean. Ongi, jo dezagun ala dela. Esango didan, nongoak ziren bi herentsuge horiek? Nola jakin behar dinagun non bizi ziren? Zaude, Amona! Hori esan, Alaitzek eta bere gelara joan zen ziztu bizian. Harry Potter eta suaren kopa liburu lodikotea atera zuen bere maleta handitik. Mutiko betaurreko dun bat ageri zuen azalako irudian. Eskuan urrezkoa zirudien arrautza bat zuela. Atzeko azalean aldiz herentsuge beldurgarri baten irudia zegoen, su zarraztada hori gorria botatzen. Liburua esku artean hartu eta horrietan han eta hemen begiratzen eta irakurtzen aritu ondoren, Alaitzek esan zidan. Irakurri, hemen goian 302. orrialdean. Nik liburu hartu aurretik bera hasi zen irakurtzen. Hau Hungariako adarrisatx bat da, esan zion Charlik. Hango txikiago ura galesko berde arrunta da. Suediako muturmotz bat ere bada, gris urdinska ura eta Txinako subola bat gorri gura. Gero liburua eskutatik askatu gabe, balkoira joan zen berriro. Atera zuen erdilotan zegoen pitxi kutxatik eta ura arakatzen hasi zen. Ez da berdea, ez da gorria, ez da gris urdinska. Herentsuge adarrisatxa izan beharko luke, baina horretarko isatxean arantzak beharko lituzke. Pitxi harrituari kasu handirik egin gabe, isatxetatik heldu eta nolako arantzak beharko lituzke. Pitxi harrituari kasu handirik egin gabe, isatxetik heldu eta nolakoa zeukan begiratu zion arreta osoz. Hara! Esan zidan, itxasean ageri zitzaion arantza txiki bat erakutsiz. Adarrisatx bat da, Hungariako adarrisatx bat. Zer esan nahi didan, galdetu nion, Hungariara bidali behar dugula nire pitxi? Bidali ez, Amona, eraman.